Fededun maiteok. Emakume alargun baten otoitza evangelioak irizpide bezala hartu du otoitz giroa nola sortzen den erakusteko. Bihotz apala behar da otoitz egiteko. Zientzia alorrean sekulako aurrerapenak egin dituelako harro dabil gure gizartea. Aurrerapenek ez dutela mugarik uste du eta laster ahal guztidun izango dela. Ezagupide motza honen omen zuen, izapide motza omen zuen, garai bateko gizarteak eta jainkoak behar izaten omen zuen bere ezinak konpontzeko. Ta heldutasun falta nabarmena erakusten zuela jende atzerratuen otoitzak esan ohi da askotan, burla bezala. Gaur ordea ez daukagu jainkoaren beharrik, aski dugula geure ahalmenekin eta harro gabiltz harro. Baina gauza kuriosoa. Denon bizitzan sortzen dira egoera zail, egoera gordin, ezustekoak. Eta orduan harro zebiltzenak ez du asmatzen zeri heldu, bizikera zertan oinarritu. Eta bere bizitza osoa kolokan ikusten du. Une horretan, zergatik eta nola jakin gabe, sentimentu bat ateratzen zaio bihotzetik, jauna lagundu. Zer da esaera hori? Lasaibidea besterik ez? Denok dakigu gurearekin ez dugula aski, ahulegia gerala, eta ez gure aurrerapen eta zientziek, ez medikuntzak, ez psikologiak, eta ez ezerk ez digutela balio denak emango. Zientziak ez digula balio osoa emango. Deno sentitzen dugu norbaiten beharra. Batzuk jainkoaren beharra dela esaten dugu. Beste batzuek beste zerbait edo norbaitena hitz batean geurearekin ez dugula aski. Ahalbide une horietan bihotza apala bihurtzen zaigu. Zergatik harrotu? Zer lortzen dugu ez gerana eta ez daukaguna azaldu nahi ez, barruko txikitasuna itxura haundiez estali nahi ez. Fededunak hortxe bere bihotz apaltasunean ikasten du otoitz egiten. Jainko maitalearen eskutik ibiltzen, bere beharrak jainkoaren xalotasunez azaltzen. Apala izan behar da eguneroko ogia jainkoari eskatzeko. Apala jainkoak gure desioak betetzen dituela sinesteko. Apala eta xaloa jainkoari nahi duena egiten usteko. Jainkoak gureganako duen arduran sinesteko apala behar da. Eta apala geranean, eskari otoitza ez da gure beharraren neurrikoa izaten, jainkoaren doainaren
neurrikoa baizik. Eskatzea gozoa da, Jainkoak ematen digula sinesten dugunean. Xalotasun, apaltasun hau nondik eta zergatik. Indar beharrezkoenak gure esku ez dauzkagulako. Giza historiaren norabidea neurri handi batean geuk gaitzez okertu dezakegulako, gure historia Jainkoak maite duela badakigulako. Eta Jainkoa gure ibilbidean inplikatua sentitzen baldin badugu, zilegi zaigu harengana jo eta harengan usteon izatea. Evangelioko emakume alarguna gaixoak bezala, guk ere arren eta arren dei egin diogu gure Jainkoari. Eta badakigu entzun eta bete eskutik eramango gaituela. Biziaren alorrera bere eskutik eramango gaituela. Horrek gure harrokeriak entzen ditu bihotzetik. Bihotz xalo, apal eta humila behar da otoitz egiteko. Bakoitzak norbera bere gaitasunez lortzen duena bakarrik hartzen duen gaurko gizarteak, otoitzak zertarako balio duen galdetzea ez da harritzekoa bat ere. Gaurko gizonarentzat gure lanak, ahaleginak, lorpenak, programazioak, errespideak eta emaitzak dira importanteak. Hainbeste egin beharraen artean, otoitz egitea denbora galtzea dela iruditzen zaio gaurko gizakiari askotan. Kristau otoitza berritzea eta berritzailea eta eraginkorra da otoitza. Jainkoarekin fedean eta konfiantzan bizitzen erakusten digulako, gure irizpideak, erabakiak eta elkartasunak, haremanak, zuzentzen, garbitzen eta egiazkoagoak bihurtzen dizkigulako. Evangelioak erakutsi digu ze alde dagoen epaile egoistaren eta Jesusen Jainkoaren artean. Alargunak bakean utzi nazan, lagundu edo egingo diot eskatzen didana, dio epaile egoistak. Berandu gabe egingo diot zuzenbidea, esaten du Jesusek. Eta gaur galdera zorroz bat egin nahi digu Jainkoak gu bakoitzari. Gizonen semea datorrenean aurkituko ote du horrelako sinismenik lurrea. Jainkoak emango diola sinesten duenik aurkituko ote du Jainkoak datorrenean gizonen artean. Eta hori bakoitzak erantzun behar dugu. Orain, kredoa esatean Jainkoari esango diogu, esan diguna eta esaten digun guztia sinesten degula eta saiatuko gerala bide hortatik ibiltzen. Zutik jarri eta esan dezagun,